Emakumeen nazioarteko egunakari emazten eskubiden aldeko aldarria ozen entzunarazi dute ere, erreteten erreformaren kontra Baionan antolatutako manifestazioak. Zazpigarren mobilizazio egun hau Baionako portuaren blokeoarekin hasi da. Zamaketariek kamioiei bereziki pasabidea moztu diete. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioa Baionan iraganen manifestaziotik agurtzen dugu. Ordu honetan iparraldeko kolektibo feministak antolatu duen mobilizazioa hasi da eta bihar horri buruzko xehetasunak eskainiko dizkizuegu. Gaur emazteek industria arloan duten tokiraz arituko gara. Ongi etorri iparraldearen orenera. Emakume nazioarteko egun hau erretreten erreformaren kontrako greba giroan iragaiten ari da. Atzoko mobilizazio jendetsuaren ondotik erretretaren kontrako aldarriak berriz ere Baionako karrikak hartu ditu. Erretreten erreforma honek emazteen gan izango dituen eraginak gogoratzeko hitzordua erabili dute manifestariek. Importantea da guretzat historikoa, bai langileentzat eta bai emazte bezala ere aurten bi borrokak batzen albait ditugu, aspalditik hemengo feministek gaiten dugu bai emazte bezala, bai langile bezala eta bai eskualdun bezala zapaldua girela eta borroken konvergentzia edo borroken batzea izigarri importantea da eta egun oso polita da horrentzat. Antifeminista izateaz gain, Iñaki Etxaniz laugarren hautesbarrutiko diputatuaren erranetan, erreforma hau heldu eta gazten kontra doa. Bere ustez, prekarietatea baizik ez du sortuko gizartean. Iruditzen zaio beste atiramide batzuk daudela galerei konponbideak atzemateko. Horietariko bat, lan sarien berdintasun alde borrokatzea izango da. Ce qui n'est pas le cas aujourd'hui en 2023. Hiruilekoa kontatzeko sistemaren kaltea ere nabarmendu nahi izan dute. Hainbat erreformentzat bezala, emazteak izanen dira betzero, ez bakarrak, baina gazteak ere, baina emazteak bai, dakigun bezala, gaur egun gure jendarte patrikiak galan, emazteak gehienetan emazteak ez dute karriera oso bat, eta erretretarat etorri orduko oso xari apala, erretreta apala, badute eta erretreforma honekin oino gehiago eta horregaitik denek bat egin behar dugu ezeztatzeko lege proiektu hori. Manifestarien artean gazte asko ikusi dira. Hain zuzen Baionako Bernat Etxepare Lizeoko gazteek mobilizazioarekin bat egin nahi izan dute. Greban gira, elakasle gisa, eta bon, ikasleak konsiente dira, importantea dela egun hori, bai emazteen eskubideen alde, bai erretretaren alde. Onan antolatu dira bakarrik gu sustengatzeko, segitzeko eta haien etorkizuna besteko. Arrunt etorkizunatik etorriko da aldaketa ahondiena. Gero guk talde feministan lantzen ditugu hainbat gai eta adibidez lan arloan ere badirela injustiziak eta hola. Dut gure lizeoan aski kontzientziatua dela, baina hala ere badira batzuk, ez konparatuz beste lizeo batzuekin ez dakit katolikoak edo ne ustez gehiago hala ere gure. Gero ikasuan beti horren gain ongi izan gira, hor adibidez gure talde feministan badira ere mutikoak eta biziki ongi da hor du dira initz. Gero ene ustez beste lizeotan ere, ben ustez bada ezberdintasun handiagoa ikastola maino. Baionako manifestazioa baino lehen, zazpigarren mobilizazio egun honetan, Baionako portua blokeatu dute zamaketariek. Bertatik pasatzen ziren kamioi bidea moztu diete berriz ere erretetaren erreformarekiko oposizioa erakusteko. Horrek batzuen haserrea eragindu. Maintenant les mobilisations deviennent assez spontanées. Indarrak batzen entxeatzen gara ekintza gogorragoak antolatzeko. Kontuan hartuz gainera 3 milioi eta erdi pertsona karrikan ez dela aski Emmanuel Macronen gobernuarentzat. Pour le gouvernement, pour Macron, 3 millions et demi de personnes dans la rue, ce qui est historique, ça ne suffit toujours pas. C'est incroyable, mais c'est comme ça. Etorkizunari begira mobilizazioei eusteko borondatea adierazi dute.
Le but c'est de poursuivre le rapport de force, de l'intensifier. Helburua mobilizazioekin segitzea da. Argi dena da guk ez dugula erretetara joan nahi 64 urterekin. Berdin du zein den ofizioa. Lanbide bakoitzak bere berezitasunak eta zailtasunak dituelako. Idazkaritzan bulego batean eserita dagoen pertsona horrek ere bizkarreko arazoak ditu. Giltza da aberastasunak behar bezala erabiltzea. Donc nous on produit suffisamment de richesses, c'est juste une question de contrôler et de réutiliser ces richesses comme il faut. Intersindikalak gaur erabakitzekoa du zein segida eman erreteten kontrako mobilizazioei. Gaur egun industria arloko lanpostuen 130 soilik emazteen esku dago. Badira hamar urte zenbaki hori ez dela emendatzen. Emazteak industria arloan duen lekua garatzeko sinergia elkarteak topaketa bat antolatu du berriki Baionako merkataritza eta industria ganbara. Hitzorduaren helburua 10 enpresek eskaintzen dituzten lanpostuak ezagutaraztea izan da. Gure asmoa da emazteak ezagutzera ematea arlo horretan, etorraraztea informazioa eskaintzeko. Askotan industria arloko lanpostuak haiengandik urrun daudela uste dute emazteek. C'est vrai qu'il y a quelques époques où egia da garai batzuetan komplikatuagoa zela emazteentzat, baina ofizio guztiak garatzen dira eta gaur egun industria arlokoak ere emazteei zuzenduak dira. INSEE Estadistika Institutuaren arabera, industria arloan emazteek okupatzen dituzten lanpostuen 115 soilik zuzendaritza karguei loturik dago. Lan baldintzak hobetzen diren arren ezberdintasunek irauten dute. Lansariei dagokien ezberdintasunak noski, horren kontra borrokatzen gara oraindik, baina hori ere aldatzen doa. Gerozta emazte zuzendari gehiago ikusten ditut, pozik naiz askorekin elkartu naizelako. Industria arloan emazteen tokia garatzen ari den arren, familia ereduari loturiko ardurek baldintzatzen dituztela uste duta dituek. Ez dut uste zalantzak dituztenik, gehien bat lehengo garaietan ikusten zen bezala aurrekin ardurak dituzte. Arazoak sortzen dira ere geografikoki, hau da, lantokietara mukitu behar direlako, baina ala ere itxaropentsurago ausartzen direlako. Par rapport au déplacement et au temps qu'elles peuvent allouer sur et perdre de temps. Mais non, moi je suis assez confiante, elles osent des choses et ça c'est plutôt bien. Jakin Marra iparraldeko industria arloan 115 lanpostu inguru eskuragarri daudela gaur egun. Dibertsitatearen astea Baionan, kultura eta tematika ezberdinen artean, elkartasuna eta tolerantzia bezalako balioak goraipatzeko. Hiriko elkarteen bidez, herritarrak sentsibilizatzea da xetea. 7. edizioa da jada. Cette semaine de la diversité a pour vocation diversitatea balioztatu nahi dugu. Baionan elkarte sare oso aberatsa dugu, denak elkarrekin nahasirik kultura ezberdinak eta bat eta bestearen elkar ezagutza sustatu nahi dugu. La connaissance des uns et des autres. Baionan jaio berri den elkartea batuko da urten, elkarlana lagunak izenarekin, arazo txikikoak dituzten pertsonen inklusioaren aldeko elkartea ikusten. Ziru bat zen, esen fitxik, esen deus, eta hortakotz pentsatu dugu hor leku bat, bai, dekia da lehenik iritasun psikikoa duten entzat, bainan ez bakarrik, importantena da, ukaitea leku bat idekia denentzat. Kafetito izena du lekuak, osasun mentalak herritar guztiak unkitzen gaituen gaitza dela errandute eta beraz, elkarlana ezinbestekoa da. Batzuek, nola da, bakarrik bizi dira, ez dute harremanik, ez dute loturik, eta horrean, olako gelarekin, lotura bat atxemanen dugu beste elkarteen zat, beste profesionalen ekin, eta untxa, obei zaiteko. Orduan, leku bat idekia atxemanen dute, eta hori importantena da. 49 elkarte batu dira dibertsitatearen asteuntan, 11 ekimen eskainiz. Martxoaren 11 bitartean, publiko guztientzat, euskarak ere badutokia bisitak gidatuekin. Hitzaldiak, kirola, errugbia esaterako langabezian denbora asko doazen pertsonak laguntzeko, hilbarrituen egunerokotasunak gertutik ezagutzeko errealitate virtuala, kontzertuak eta barruze bat. Ah.
Baionako herriko etxeak antolatutako dibertsitatearen asteakari auzoetako emazteak omendu dituzte. Baionako zendetien hiritarren bizirako etxean erakusketa berezia ikus daiteke martxoaren 10 arte. Ikusentzuleok emazteak argitan ezarri nahi dituen erakusketaren irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte. Baitiduzte aipatzen.